Arratsaldeon, ongi etorri beste behin Crossover Festivaleko 9. ediziora, 3. eguna daukagu gaurkoan, eta Kristinak esan duen bezala, gaurkoan gai serioa daukagu. Gaurko mainguruak streaming aroa, izenburupean aurkeztuko du streaming plataformen egoera, eta lehenik eta behin gure gonbidatuak aurkeztu nahiko nituzke. Hortik hasita Katix Agirre, euskal idazlea, ikus-entzunezko komunikazioan doktorea eta EHUn irakaslea. Hamek ez dute eleberriaren idazlea zara, gero zinemarako egokitzapena egin zuten Salve Maria izenburuarekin. Kristina Zorita, kazetaria, gidaria eta zuzendaria, eta hemen lista handi bat daukat, irakurri egingo dut, Aizeko kidea, Feroz Sarietako epaimaikidea, hemen elkarteko sortzaileetako bat, eta ITBren parte den pantaila handiak blogaren zuzendaria izan zara. Izan naiz, bai. Izan zara. Desagertu da delako, bai. Baina hortaz gain munduko zinema jaialdi askotan ibiltzen zara lanean. Eta azkenik nire ondoan Urtzi Urkizu, kazetaria eta idazlea, Berrian egunkarian sortu zenetik, bertan ikusentzunezkoetako espezializatua zara. 24ean Txoria, Odei artean ETB lehen eta gero liburu argitaratu zenuen, eta 2025ean Europako Midas kazetaritza saria jaso zenuen. Eta gaurkoan, zure azken argitalpena aurkeztera zatoz gurekin, streaming aroa. Hala da, ezta? Bai, eskerrik asko. Bueno, kurrikulum luzeak aipatu ditut, badakit, baina gaurkoa bereziki garrantzitsua izango da, apur bat kokatzeko streaming plataformek izan duten ibilbidean, eta beraien esperientziak garrantzitsua izango da hauen inguruan hitz egiteko. Beraz, lehenik eta behin crossovereko gonbitea onartzagatik eskerrik asko. Eta apur bat zuek kokatzeko eta etxeko entzuleak ere, jarriko gara liburuaren inguruan ja hitz egitera, jakiteko zerren inguruan doan. Streaming aroa, saiakera labur bat, erreportaje luzea edo kazetaritza testu bat da, Urtzi, baina azken finean streaming plataformen inguruko hausnarketa edo ikerketa bat. Zuk noiz izan zenuen, hau idazteko grina edo pasio hori? Bueno, aipatu duzun bezala, 2024an argitara eman nuen ETB lehen eta gero saiakera, eta hori duela 2 urte izan zen. Eta liburu hori argitaratu zenean, EITBek plataforma bakarra zuen momentu horretan, primeran, gero plataforma gehiago sortu ditu, baina gero konturatu nintzen, bazagola, ikusentzunezko kontsumoen aldaketetan, EITBko liburuan zegoen parte bat, baina nazioarteko plataformek zer eragin izan duten gure inguruan eta kontsumoan egin zitekela zerbait, eta justu gaina Alberdania argitaletxeko taldekoek saiakera laburren bilduma bat sortu behar zuten, eta Aritz Galarragarekin berehala ados jarri nintzen liburu hau idazteko. Askotan aipatu duzu liburua zaharkituta gelditu daitekela epe laburrean, adibidez hitz egin dugun Warner Broseko akorde horrengatik. Zein da zure ustez gaur egun plataformen egoera edo argazkia? Hori, esan bezala, aurreko baten ere, estatu batuetan sektoreko batek esan zuen, orain esaten dena, 5 minututan zaharkituta gelditu daiteke, eta etengabe daude berriak, etengabe ari dira gauzak gertatzen, baina hor titular bat botatzekotan, Garazi Goiak berak bota zuen batean, eta horri buruz galdetu nion, dela Netflixek irazi duela plataformen gerra hori. Netflixen inguruan hitz egitera pasa horretik, galdera ireki nahiko nizuek ez zueleren eskak, zein da zuen erlazioa gaur egun streaming plataformekin? Bueno, hasiko naiz ni. Beitu nik bi ditut, baina egia esan eta hori oso itxosia da hemen esatia, baina oso gutxitan erabiltzen ditut, zoritzarrez, porque gauza asko daude, lehen hori aipatu duzun bezala, Feroz Sarietan nago, eta orduan, igual ez dakit noiz hasten gea, baina igual urritik egoten gera propio daukagun plataforma bat begiratzen, hori gero ez da bedatzeko. Eta gero ni oso zinezalea naiz, eta zinera juten naiz ia egunero. Osea, ia egunero ez, ia astero. Orduan, azken batean, plataformak erabiltzeko gutxi. Horrena, adibidez beste bat, hori Netflix eskura daukat esateako, nik etxean ez daukat Netflix, baina eskura daukat eta horrein engantzatuta nago serie batekin. Osea, naiz un poco, ez dakit nola esan gora eta berak egiten ditut, ez? Ni HBO daukat, eta nik eskatutan egon, zer gertatzen den HBO-rekin, porque azken batean
Netflixek erosten batzuk gauza bat, baina orain ematen du beste batek erosi bat duela, eta gainera, bueno, badakigu ze lerro politiko daukan edo ideologiko dauka, eta horrek eskatzen nau, eta gainera uste zure liburuan enpatzen duzu, ez? Orain kirolarekin sartu dira, eta nik Pariseko Olimpiadak HBO-n ikusi ditun, hori aukera mandutelako, eta hori aprobetsatu nuen. Eta gero filmin, eta niretzako da nire, bueno, filmin gehiago ikusten dut, esan behar dizut, baina, bueno, bai, hortik. Egia esan, ez dut asko kontsumitzen, beste gauza asko dauzkadalako tartean, baina, bueno, bai. Zati dut, orain engantzatuta nago, serie batekin. Eta zein da? The Diplomat. Osea, que bai. Gainera, bueno, pertsonaia emakumea eta sortzaileare emakumea, nik uste gauza asko ditu, aparte politika, claro, eta nazioartekoa, eta, bueno, gauza asko ditu nire engantzatzeko, baina bai. Bueno, arratsaldeon eta eskerrik asko, hona etortzera gonbidatzeagatik. Neure harremana streaming plataformekin, zesan dezakete, estua, eta egunerokoa. Ja, streaming plataformak oraindik gurean ez zeudenean, modu legalean, behintzat ez zeudenean, orduan ere, pirata bat nintzen, eta niretzat, kuebana bezalako ezakit norbait gogoratuko den hemen, web horri hori, plataforma ilegal hori, argentinarra, hor sekulako kontsumo egin nuen, eta gero, ja legalki egin izan dugunean, handik eta hemendik ibiltzen naiz pikatzen, ez beti arpidetuta, betiko arpidetza bakarrik filminen daukat. Hori guztiz fidela naiz. Ez dut asko ikusten ere, egia esan, daren pentsatzera jarrita, baina automatikoki errenobatzen dut arpidetza urtero, baina bestela, serie bat ateratzen bada beste plataforma batean, hilabete baterako hartzen dut, edo lagunen bat ikusten dit, pasaitza. Filmin zaleak gara beraz, ezta, lagun artean. Egia esan, gero sartuko gara Euskal Edukietan, baina Euskal Eduki nahiko txo daude filminen, eta babestu egiten ditu era batean. Zinema aipatu duzula, Kristina, hasiera batean behintzat Netflixek bazuen zinemarekin lotura handia, ez? Azkenean pelikulen alokairuarekin hasi zelako. Zein izan zen zuen kasuan zinemarekiko lotura hori sorrarazi zizueden filma? Niretzat beti zaila da esatea bat, podiumetan ez naiz ona podiumak betetzen, eta orduan blokeatu egiten naiz horrelako galderekin, baina bai gogoan daukat, ni 80ko hamarkadako kumea naiz, eta uste dut perspektiba historikoarekin oso hamarkada ona izan zela familia edukientzako edo umeentzako pelikula horietan Hollywoodetik zetorren eduki mota hori, momentu horretan, titulo mitiko asko eman zituen, eta guztiak ditut oso gogoan, eta saiatu naiz berriro ere seme-alabekin ikusten, eta berriro konprobatu dut oso eduki kalitatezko handikoak zirela, ez? Ez dakit, Guniak, edo Cariño encogido a los niños, edo lako, nire adinekoak zaretenok, seguramente gogoan izango dituzuenak, ez? Orduan ez daukat bat aukeratzeko. Zinema bazen nire haurtzaroaren parte importante bat, eta zinema eta seriei buruz ere ari garenez, nik aipatu behar ditut ere, garai horretan, 80ko hamarkadan eta 80ko hamarkadan, baita ere estatu batuetatik zetorren sitcomaren hegemonia hori, ez? Zenbat serie mitiko egon ziren, nik berezik gogoratzen dut, Padres Forzosos, gazteleraz deitzen zen hori, Kanal Plusen ematen hasi zirena, nik 80ean Kanal Plus iritsi zen, eta denok uste genuen, edo nik behintzat uste nuen, neure hartzaroan, kate itxia zela, bakarrik ordaintzen bazenuen ikusi altzenuela, eta hala zen egin batean, baina zeuden eduki batzuk irekian, eta behin heldu ginen etxera, piztu nuen telebista, eta Kanal Plus ikusi al genuen. Nik pentsatu nuen hori sorginkeria bat zela, edo bakarrik nire etxean gertatzen zela, eta sorte hori izan genuela, eta Padres Forzosos ikusi al izan genuen, ez? Aizpak eta biok, eta geratu ginen txoratuta, serie horrekin, erabat jarraitu genuen, behin baino gehiagotan ikusi, superpop erosten genuen, posterrak etortzen zirelako, serie horrekin, eta ordan, agian gehiago markatu ninduen serie horrek edozein pelikulak baino. Nik uste izan dira poderioz, nik igual zaharragoa naiz, eta nire gertatzen zitzaik hau telebistan ikusten genuen zine klasikoa, eta denok ikusten genuen gauza bera gainera, eta ez dakit horrein ez naiz akordatuko, baina badira Catherine Hepburn eta horietakoak, nire
horietako pelikulak asko gustatzen zitzaizkean. Nik dena den memoria txiki bat egin da, eta hori ez da zirrara, baina oso deigarrian zer nolako eragina daukazuan zineaz. Ni txiki nintzenean, 5 urte nituen, 5-6 urte, aizpa gazteena jaio zitzaigun. Orduan, aitak eraman gehintun, aizpa herrikoa eta ni, eraman gehintun zinera, zer eta Alice in the Wonderland ikustera. Eta, klaro, gu atea gintun etxatik, precisamente, amaren kontra, ama nekatuta zegoen alaba txikierekin, eta orduan, ez gehiago nekatzeko. Aita kaxua. Hasi ginen negarrean, biak, eta, klaro, Alicia desagertzen zen, hor zulo batean jausten zen, eta guztinean, ze egiten dugun hemen, igual hemen ez geha etxera bueltatuko, eta hasi ginen negar batean biak, eta aita gaixoa, atea bergin izan gitu. Orduan da, azkenean ze eragin daukan, hori nola bizitzen duen bakoitzak, ez? Zinea, eta nezako hori da, eta gero hori, esan behar duela, ez? Areto txiki batean, beste jenderekin nola egiten desunik, eta adibidez hori, igual, nik ere oroitzapena daukat, nola ikusi nun nola da, Star Wars, edo hori beste Harrisonen Forden pelikulak, horiek oraindik ere akordatzen naiz zek baldintzetan ikusi nuen, horrek ere pizten dizu, ez? Eta gero, igual telebistaz aipatzeagatik, nik ere behitu oso gutxi kontsumitu dut, baina bajatu daukat West Wing osoa, CD batean grabatuta, hori, ilegaleki, klaro, momentu horretan. Nik uste, ez ditut behiratu ze urtetan jaio zuten, baina erreferentziengatik Kristina baino pixka bat gazteagoa naiz eta Artixena baino pixka zarragoa, eta nik liburuan ere aipatu dut ET, zinean, 7 urtekin, eta telesaia 10 urtekin V. Eta Superpop ez nuen erosten, baina teleindiskreta bai. Eta gaina gogatzen naiz nire adinkide batzuei teleindiskreta erostea ez zioten guztien, baina nahi bai, eta hori, eskerrak nire Donostiko amonak guztien zela teleindiskreta erosten, eta uberen material gaigarrea. Bueno, ube, behitu aurrekoan epatu genuen ube, guretzako izan zen oso... Eta ni agordatzen ez, unibertsitatea joten nintzela lehioara, eta autobusez, eta kontatzen genuen dinasti eta Falcon Crest da gure gariko Korea, Neritziaten usten, ube ikusten. Eta kaso egin nien. Beldurrezkoa zen. Horrenik ez dakit, ez dut inoiz ikusi. Beldurrezkoa zen ube, bai ez? Ikusiko duzu, gero gauean behiratu. Suposatzen dut, kontsumo asko aldatu dela, kontsumo eredua bereziki aldatu dela zuek telesaioiek ikusten zenituztenetik, gaur egun arte. Urtzik liburuan aipatzen du, liturgia zen telebista ikustea, errito bat. Orain kontsumoa desakralizatu egin da. Adosta zaudete honekin? Bai, jakina. Hori gertatu da gainera bizitzaren arlo guztietan, ia, ez? Kontsumo azkarraren garaian bizi gara, dena digitalizatu da eta dena daukagu eskura literalki, ez? Telefono bat dugun heinean, edo zer gauza, sentipen horrekin bizi gara, edo ilusio horrek bizi gaitu, ez? Klik bat egin eta dena izango dugula eskura, eta ikusentzunezkotan zer esanik ez. Ja gaurko umeek ezin dute kontzebitu, ez dakit, serie bat izango dela asteartetan, arratsaldeko 5:00. Eta hor egon beharko dutela, eta ez badaude, galdu egingo dutela, ez? Hori pentsa ezina da gaur, guk sortea dugu, hori bizi izan dugula, gogoan dugula. Eta otezare liburan ere aipatzen da, ez? Nola, azken batean bakarra zagoenez, edo bakarra momentu horretan zagoena, denek hitz egiten genuen horren inguruan. Adibidez guri gertatzen zitzaigun autobusek joten ginen, eta libura irakurtzen zen, porque orduan mobilek ez zauden, ez da pentsatu ere, baina aparte, ez dagoen, eta orduan, hitz egiten genuen gure artean, igual zen, hori, bezparen ikustako Falcon Cresen kapitula, ez dakit Falcon Crest edo dinastiko tokatzen zen, baina horren inguruan hitz egiten genuen. Eta hor bat zegoen, hartu hemen bat, gaur egun da, bakoitza mobilarekin, autobusean, metroan, dena begiratzen ikusten nahi diena, edo abian, eta ikusten nahi dien seria, eta izan daiteke zuki ikusten nahi zeana, edo beste batek, edo beste gauza bat, hori da kontua. Hala ere, naiz eta hainbeste gauza izan eskuan, ez, kontsumitzeko, liburuan aipatzen da ere kontsumoa era batean bideratuta egon daitekela. Uste duzu dela, ikusten duguna beraiek nahi dutena,
bideratzen digutela kontsumo hori? Bai, jakina, nola bestela, ez? Katalogoak infinituak dira, orduan ezingo genuke sartuta, batzutan oso gauza konkretua badakizu badagoela eta basoa zara. Baina eguneroko errutina horretan, zuk nahi duzuna da, piztu, plataforma horretan sartu eta topatu, azkar, asetuko zaituen zerbait, ez? Eta horretarako lanean daude, plataforma horiek, etengabe pertsonalizazio horretan lanean, zuri azkar emateko eduki bat, zeinetan klik egingo duzun azkar, ze badakite, uste 2 minututik aurrera, baldin bazaude bilatzen, plataforma hori usteko probabilidadeak gora egiten du, esponentzialki 2 minutu horietatik aurrera, ez? Ordan lan egiten dute, berehala engantzatuko zaituen zerbait horren, edo hori zeure aurrean aurkezteko. Beraz, alde batetik logikoa da, normala da, kontua operatibo bihurtualizateko, baina beste alde batetik, klaro, horrek efektuak ditu, ez? Zer ikusten dugu, baina hori pantalla baten aurrean jartzen garen guztietan gertatzen da. Uste dugu badugula askatasunaren ilusio hori, eta benetan ari gara ikusten esaten digutena, ez? Inkluso YouTubeen sartzen zara bideo bat ikustera konkretuki hori nahi duzulako ikusi, baina berehala beste bat dator, zuk aukeratu ez duzuna, eta ziurrenik geratzen zara, ez? Edo musikarekin. Kanta bat jartzen duzu, plataformaren batean, kanta hori entzuna dizulako, baina gero datorrena, ez duzu zuk ja aukeratu, ez? Igual aukeratuko dugu, ikusten dugun edo kontsumitzen dugunaren, ez dakit, plataformen arabera, baina igual 100%. Eta 180% beste norbaitek aukeratu du guretzako, ez? Baina askotan ez gara konstiente. Eta pentsatzen dugu, eskuetan dugunez, gu dugula kontrola, ez? Guk ez dugu kontrola. Kontrola makinak du, kontrola du makina horren jabeak edo makina hori programatzen duenak. Eta nola egiten da adibidez estrategia aldetik, pertsonalizazio hori, edo kontsumoa bideratzeko estrategia? Horiek jakingo dute, ze gauza horiek algoritmoak beti daude sekretupean, ez? Hori da, plataforma hauen benetako aktiboa, beraien algoritmoa, nola elikatzen den eta nola gainera ari den aldatzen etengabe. Orduan, zehazki ezin da jakin, ez dute esaten, baina sartzen garen bakoitzean, plataforma batean sartzen garen bakoitzean, gure klik bakoitza evento bat da, ez? Horrela esaten diote, eventoa deitzen diote. Klik bakoitzak zerbait esaten du gutaz, eta klikak da, ez bakarrik ze titulutan klikatzen duzun, baizik eta ze tituluari paso egiten diozun, edo, batetik bestera nora zoazen, edo zenbat denbora ematen diozun bakoitzari, atzera aurrera egiten duzun, inkluso ze dispositibotan ari zaren, batzutan igual telefonoan zaude, beste batzutan telebistan, orduaren arabera, dena dakite zutaz, hori da gauza bat askotan esaten dena eta jendea ez da erabat konstiente zenbat dakiten gutaz, esaten dugunean, ezke gure datuak hartzen dituzte, jendeak oraindik uste du dela gure izena, gure adina, eta ez dakiz zer, ez da hori bakarrik, da egiten dugun guztia, eta egiten dugun guztia, hor ez dago gezurrik, da Google bezala ezin zaiola gezurrik esan, esan aldiozu gezurra medikuari, baina Google'i galetzen diozunean zure sintomaren batengatik ez diozu gezurrik esaten, ez? Mundu digitalean gaudenean ere ez dugu gezurrik esaten, sentitzen dugulako bakarri gaudela eta libre garela eta inor ez dugula begira, ez? Eta justo kontrakoa pasatzen da. Egiten dugun guztia, kontrolatua dago, prozesatua dago, erabilia da eta errentagarritasun bat ateratzen zaio. Eta datu guzti hauek izan da eta evento horiek izan da, hala ere, esango zenukete, edo aipatu da gainera, Netflix izan dela irabazlea, ez? Netflix dela beste plataformen gainetik irabazlea. Bai, eta nik galdetu nion Garazigoiari hori, zergatik eta bere erantzuna da, lortu duelako errentagarritasuna besteek baino askoz errentagarritasun gehiago, eta gero hori datuetan ere, arpidetza mundu mailan, noaitere nazioarteko streaming plataformak aintzat hartuta, mundu herrialde gehienetan daudenak, Netflixek ditu 325 milioi arpidedun, ia 1.000 milioi kontsumitzaile, eta momentu honetan bera da lider bai. Eta era batean, esango nuke ere, honek kultur eredu bat sortzen duela, guk kontsumitzeko kontsumo eredu bat aldi berean, aipatzen duzu, era batean, pantailak direla transmisio bitarteko hegemonikoa, hau da, komunikatzeko eta kontsumitzeko era nagusia.
eta pantailetara iritsiko ez den kultura edo hizkuntza galduko dela. Gaizka Arangurenek aipatzen du. Zein da, zentzu honetan, Euskal Edukien egoera, plataforma hauetan? Bueno, bizitza honetan dena da erlatiboa, ez? Orduan, segun nondi begiratzen diogun, erabili dezakegu diskurso derrotista bat, eta esan hutsaren hurrengoa garela, eta dena pikutara doala, edo jarri gaitezke, konparatu gaitezke bestelako hizkuntza gutxituekin, eta konprobatu empirikoki ez gaudela hain txartu, ez? Orduan, noski atzera egin dugula, azken hamarkadetan, nabarmenki atzera egin dugu, baina besteek oso aurrera egin dutelako, ez? Lehen aipatu dut nire haurtzaroa, telebista kate horiek, lau ziren, hasieran, gero eta guk ETB genuelako, ez? Beste toki batzuetan ez zeukaten ETB-erik. Gero etorri ziren pribatuak, baina horiek 3 izan ziren, beraz, bueno, 7 kate baldin badituzu, eta bat euskaraz bada, proportzionalki izugarria da, bai? Baina gero gertatu zen, telebista katek gora egin zutela, satelite bidezko telebista zela, fibra bidezkoa, gero ja telebista digital, lurreko telebista digitala heldu zen, da ja batean 100 kate berri, eta gero ja internetari esker edo streamingari esker mundu osoko edukiekin konektatuta gaude, gure eskura ditugu, eta hor ikusten dugu euskarazko edukiak geratu direla erabat lurperatuta, eta proportzio hori, lehen esan badut 7, orain izango da, ez dakit, 1,70,000, edo lako zerbait, ez? Edukiei dagokionez, tituloi dagokionez, agian hortik dago proportzio hori, ez? Orduan, egia da oso atzera egin dugula, besteek oso aurrera egin dutelako, biderkatu egin delako guztia, eta orain mundua delako kompetentzia, ez? Ez mundua erabat, ze askotan hitz egiten dugu munduaz, eta estatu batuak edo mendebaldeaz ari gara, baina edozein kasutan munduaren parte handi bat, eta importante bat, ez? Baina lehen esan dut, segun zerekin konparatzen garen, ze, euskarak hor dirau. Bizi izan dugu garai nahiko ilun bat, euskarazko pelikularik ezen egiten, eta etzen egin, hamarkada eta erdiz, etzen egon, eta hasi zen euskarazko zinema 2005 urtean, eta ordutik erregularki egon dira tituloak urtero, batzutan 2, beste batzutan 4, baina, badago erregulartasun bat, badago industriatxo bat, eta ez du ematen desagertuko denik, egun batetik bestera, eta azken boladan ere badugu telebistako fikzioa, o fikzio seriala edo seriak ere baditugu, hor ere utxune handi bat egon da, eta ari gara apur bat berreskuratzen, ez? Orduan, kontuan izan da euskara hizkuntza gutxitua dela, egotea bakarrik ja bada asko, bai? Eta hori askotan ez dugu ikusten, baina konparatzea besterik ez daukagu, ez dakit, galesarekin, euskara eta galesa askotan konparatzen dira, beraien ezaugarriengatik, ez? Hizkuntza, hiztun kopuru antzekoa, gainera alboan daukate ingelesa bezalako hizkuntza hegemoniko bat, eta horrekin konparatuta adibidez, oso ondo gaude, ez? Eta Europako beste hizkuntza gutxituen patua gaur egun da ikusentzunezkoetan ez egotea, ez daude, gehienak ez daude. Eta euskara badago, katalana badago, nabarmenki, oso indartsu, gainera, oso indartsu, txikitasun horretan, eta bigarren euskara dago. Europako hizkuntza gutxituak kontuan hartzen baditugu. Orduan, hortik ere begiratu altzaio. Egon bagaude. Beitu duela gutxi egon nintzen Vilnan, Lituanian, justu duela 4 urte, ez gehiago. 2018an Europak egin zuen horrelako zuzenta arau bat, eskatuz, bai plataformetan plataformetan dauden eduki guztietatik 30% Europarra izan behar dela. Orduan, egin zuten horrelako ikerketa bat 4 unibertsitateen artean, eta bat zen Vilnako unibertsitatea. Eta beraiek esan zuten, eta nire atentzio mantean, Netflix inoiz ekoitzi Lituanian.
etzaia interesatzen merkatu bezala. Azkenean naiz eta herri baten edo estatu baten hizkuntza izan, etzaia interesatzen. Eta beraiek dagoena bakarrik da, batez ere, baina hori Netflix ere sartu, batez ere egiten dute, ez dute ekoizten telebista saiorik, egiten dute batez ere zinea. Lituanian egiten dena da zinea. Osea, zinea pantailetara juteko, zine aretoetara juteko eta gero pantailetara. Eta justo ni iritzen nintzen hotelera eta zer ematen nahi zien La Promesa. Osea, hoteleko telebista jarri nun, ohitura hori doka, telebista jarri nun, eta zer ikusi eta de repente telebista, bertako kate publikoan, La Promesa, itzulita ez, ze horiek daude, horiek dira, nola da, Sobiet Batasunetik etorritako kultura daukate, eta segiten da, entzuten duzu gazte, jatorrizko bertsoan, eta gainetik norbait lokutatzen. Hori, beraiek ohituta daudelako. Baina gutxago da, akordatzen naiz, gurekin gu gonbidatu gintuen irakasleekin eta berak ez duzun. Baina nola egiten dute hori? Ezin dezu jarraitu. Ez dezu, guk ez gaudelako ohituta, baina hori da Sovietardetik datorrena, Moskun eta horrela ikusten dute telebista. Baina, hori Lituanian etzen ekoizten, etzen telebista ekoizten serierik, porque ez zaien interesatzen, eta hori, eta estatu bat da, eta gero, komentatu duzuna, nik adibidez, duela urte batzuk egin nuen ikastaro bat gido egintzan, eta etorri zitzaidan galeseko tipo bat, eta berak esaten, hori eske, enbidia pasatzen, enbidia ematen diegu, hori, gutxiengo beste herriari, optimismoa begiratzagatik, baina aikortu zuen pitik bat emateagatik. Beharrezkoa da, uste dut, gai honekin. Uste duzue ala ere, geroz eta gehiago kontsumitzen ditugunez plataforma hauek zinemaretoen bilakaera bera egingo duela edo bilakaera negatiboa izango dela? Zinemaretoena? Bai. Bueno, ja ez dakit atzerago egin dezaketen. Ja hor geratzen direnak dira azken moikanoak, ez? Eta, nik uste mantenduko direla, baina evento bezala, ez Netflixeko evento bezala, baizik eta zerbait berezia jendeak tarteka egin nahiko duena, ez? Eta ez, orain dela 60 urte, jendea etengabe joaten zela zinemara, eta inkluso sesio dobleak, eta ikusentzunezkoak konsumitzeko modu ohikoena hori zen. Orain izan ohikoena beste bada, eta ez ohikoena hori, ez? Joatea, agian norbait bereziarekin joan nahi duzulako, zerbait berezia egin persona batekin, edo pelikulak eskatzen duelako, askotan hori da kontua, ez? Pelikulak eskatzen duelako espektakularidade hori, pantaila handiak bakarrik ematen dizuna, edo, zerbait berezia, uste dut hori dela gaur egun, eta horrela mantenduko delakoan nago. Gaur egun dagoen bezala, baina egia da, zinemareto askok itxi dutela, azken hamarkadetan, esan nahi dut, atzera pauso hori eman dela, edo gainbera hori eman dela, eta beste fase batean sartu direla zinemaretoak. Niri gustatuko litzateke ikustea Frantziaren egoera. Frantzian kultura bat dago. Alegia, nire gertatu zitzaren oso gauza kuriosan, Baionara jo nintzen behin asteazken batean, eta badakizue, hezkuntza sistema asteazkenetan da jai moduko bat, ez? Orduan, derrepente jo nintzen zinera, Atalantera goizeko 10etan edo 11etan, idigo, zama jende gazteak. Eta eskolak ziren institutokoak, bereiek egiten dute horrelako saioak, juten dira institutoan, pelikulat ikusten dute eta gero lantzen dute pelikula horren inguruan zerbait. Eta adibidez, nola da, La Petite, hainbat pelikula badukate gehigarri modura, gero horiek ikasteko. Eta gira esan, oraindik Frantzian jendea juten da pelikulak ikustea, zinea juten da, dago kultura bat, baina gero sartzen dira hori plantaiak eta horien kontra komplikatuago da. Baina hori da hemen askoka errebindikatzen nahi diena, ez? Kultura hori eskolatik zabaltzea. Alegia ez bakarrik pantaietan, baizketa jun pelikulat ikusi eta gero aldamenekoarekin hitz egin pelikula horren inguruan. Baina, egia da,
eta urtzi bota? Ez, hori justu, Katixaren lankide batek, unibertsitateko irakasle batek aipatzen zidan, zenbat kostatzen zitzaien ikaslek arreta mantentzea pelikula bat jarri eta ordu terdi edo ez dugu esango 2 ordu, baina ohituta daudelako gaur egungo ikasle asko TikTokeko 10 segundutako bideoietara eta horrek ze eragin izan duen ikus-entzunezko kontsumoan eta zineman. Hori batetik Katixak aipatu dezake, baina baita ere gaineratzeko hor liburuan jasotzen dudan momentu batean zinemaretoena esaten zena bai beraka asko jetxi dela, baina pelikulen formatua da ordu terdiko hori, historio bat kontatzea ordu terdiz edo 2 orduz. Gaur egun munduan peli asko egiten dira eta Mikel Jartzak aipatzen duena zen, hori, horrek jarraituko duela, hau da, plataformak ere dira pelikulak egiten eta naiz eta aretoek izan presentzia txikiagoa aisialdian formato hori orduterdiko pelikulena bai, zere jende asko ere ja nekatu egiten da, ez da izen bat ataletako ez da izen bat denboraldiko telesailekin eta ere bai. Esango izu, nik ere nire hori atentzen baten dut, WhatsApp talde batean, da repente batek, eta bai, hasi naiz pelikula hau ikusten, digo, nola hasiztea pelikula hau ikusten? Orduan, atalka ikusten dute batzuk pelikulak. Nik ere bai. Bai, seguramente. Que lokartu egiten naiz, bestela. Bai. Gainera pelikulak gaur egun ez dira 80 minutukoak. Hori zaman ez dut, garai batean bazegoen klasikoak, bai, baina orain. One Battle After Another, nik birritan, bi egunetan ikusi dut. Bai, eta ordu, niri gertatzen zait, niri oso arraro egiten zait hori, baina nire da, gertariteke hori evidentemente etxean zaude, streaming begiratzen ez da, eta, gelditza dukazu, eta, jarraituko dut. Baina nire oso arraro egiten zait oraindik, baina bai. Niretzat oso seinale ona da, pelikula bat osorik ikusten dudanean, lotara joan gabe, ez? Hor, baina gutxienekoak dira. Normalean nekatu eginago olako pelikula luze bat ikusteko eta bitan ikusten dut. Nire gertatzen zait, aurrekoan nola da, zeineiaria nekatu baina ez, eta gainero adibidez, Espainiako telebistan eta hemen Euskal Herrian ere, azkenean noiz jartzen dituzte pelikulak, gabeko 10etan. Horrekoan, konfaldaz jaloloko hasi zintzen ikusten, eta lo gehatu nintzen, ohera jo nintzen pelikula bukatu gabe, orduan, klaro, hor daukazu, streamingez daukazu, horiek horrela ondo begiatzen, zuk nahi dezunean, klaro, hori da aukera hori. Agenda ja ohitu da, pelikulak nahi duenean ikusteko ez itxoitea, noiz hasiko dan telebista kate konbentzionala pelikula hori ematen, ez? Egia da, era horretan ere kontsumo aldatu dela, ez ohituta gaudelako Kristinak esan duen bezala, ez bait bukatzen, nun baiten aukiko dut, ez? Arraroa da ja gaur egun pelikula bat ez eukitzea nun baiten, beste daudenez. Hasiera batean, agian pelikulak zeuden bakarrik, orain kirol edukiak daude, jokuak, apostuak egiteko aukerak, eta aipatu duzun bezala, orain ere plataformak hasi dira pelikulak ekoizten. Ez dakit, ikusi dugu ere era honetan adibidez handia pelikularekin, Moriartyen handian, sartu zirela ekoizpenean. Ez dakit ze puntura arte baldintzatu dezakeen edo zentzuratu dezakeen gaur egun plataforma batek edukia ekoizten hasten badu? Uste dut, handiaren kasuan ez da zehazki produkzioan sartu zirenik, bai lortu zutela akordio bat distribuzio mailan esan dezagun, eta hor bai dirua etorri zela hortik. Baina, nik aukera izan nuen bai Moriartytarrak elkarrizketatzeko, eta baita ere Paul Urquijo berak errementari egin zuen Netflixeko diruarekin ere bai, eta hori galdetu nien, ea Netflixen dirua egoteak zerbaitetan baldintzatzen ote zuen. Eta erantzuna izan zen, hori, beste maila batean egin zela akordioa, distribuzioari begira, distributzaileekin, eta haiek egin zutela beraien lana beti bezala, ez? Hor Netflixek eta beste plataformek ere bai badituzte implikazio maila desberdinak. Gero guztiari jartzen diote original hori, baina hori bakarrik guztiai jartzen diote baldin eta haiek bakarrik baldin badukate. Baina ez du esan nahi beraien ekimena izan denik. Baizik eta ikusi dute proiektu bat interesgarria dela zerbaitengatik eta diruz lagundu dute eta horren truke izan dute esklusibidadean. Orduan beti ez da, gehienetan ez da Netflix benetan sartu denik produkzioan.
nik uste zentsura kontuak eta presio kontuak eta agian gertatzen direla beste maila batzuetan edo gerora pelikula batek izan ditzaken reperkusioengatik edo ez dut imaginatzen plataforma bateko ejekutiboa deitzen zuzendari bati edo gidoilari bati esanez kendu hau, aldatu hau, hori ez dut uste horrela gertatzen denik. Alare, Matt Damonek lehengoan aipatu zuen, Netflixeko pelikula batzutan eta badirudi behartzen dituztela jakinda ikusleak daudela bitartean mobileakin, sakelokoekin eta hola, eta arreta ere desberdina denez, egon behar dutela kontatzen, ez da izen bat denbora... Errepikatzen, ez? Bai, zeri buruz da. Eta hoin, ez da izen batero, kontatzen pelikula ontaz dijoa, eta hori ez dakit, Damonek ala botazun. Bai, holako zerak zuzen lerroak edo egongo dira asko, baina, bueno, beti egon hori zaman ez duen, eta telebista normalean ere, kizerke azken batean dirua jartzen duen edo zeinek eskatuko dizu gauza batzu. Gauza kuriosoa horren inguruan, horrein ez nez akordatzen zehazki, uste Netflixekoa da, zer nola ditzen da, Carrancedo egin zuten dokumental bat, akordatzen Iruñan egontzen manadaren historia horretan, eta bar, eta akordatzen naiz jartzen zuen, ez dakit Netflix jartzen zuen, eta zaino, eta hau sartu dira, eta esan zuen, Netflix Portugalekoak. Espainiakoak ez zitzaian interesatzen, eta Portugalekoak. Esango nuke Netflixela, orain buruz egin naiz, baina beraiek bazekiten non ukitu. Ez dut, ikusten baduzu, esesko ematen badizute hemen, jutentzea beste plataforma horren beste leku batea, eta horrela lortu zuten, ez naiz akordatzen, baina akordatzen naiz, berarekin, Dianak, esan nion, Carrancedo etorri zanean, aurkeztea esan nion, hau eta atentzen mandit, eta santzean bai, eta etzen izan, uste santzean hori, Madreilen esesko mantzioten, eta juntziotela hori, Lisboa aldea, porque igual, bertako ejekutiboak, aproposago ikusi zuen, esan dizut, azkenean ere batzutan ez da bakarrik, zein da lerroa, ez? Baina nizkekero ere gertataliteke, ejekutibo batek edo beste batek filin desberdina izatea, ez? Orduan horren arabera ere, horren menpe, eta bueno, tokatzen zaizu produktore moduan aurkitzea non kokatu, ez? Aipatzen duzun No Estás Sola dokumentala, hori, Manadakoa. Bai. Egoera honetan, nola ikusten dituzuen, nola kokatzen dira Euskal Herriko ETV-ko plataformak? Ze azkenean ikusten dugu guda bat dagoela, Netflixek irabazten duela, baina duela urte batzutatik ona, ETV batean sartu da, primeran, guau, makusi, eta 50.000 gauza ditugu. Zein da hauen argazkia? Ara. Bueno, 5 daude, momentu enten, 2 urtetan sortu dituzuk esan bezala, pixkat nitxoak edo segmentatuta eremuak, orduan, primeran sortu zen gazten lehen hemen Gorka Garzia onda aipatzen telesailen alde egiten duena postua eta batez ere gazteak harrapatzeko, makusi aurrentzako edukiei begira, guau irratiak eta podcastak eta audio mundua, gero orain informazioa eta emateko, Kristina. Baina hori uste sakelekorako da, ez? Hori da leheno EITB eta sareetan ere, sare sozialetan, eta gero azkena da ETB-on, lehen EITB nahi erantzena, orain dela ETB-on, eta azken pausua izan da estrategia digital horretan, ETB3 eta ETB4 zeuden tokian, ETB bat on eta ETB2 on, kate digitalak eta bi kate horiek ere ikus daitezke horien programazioa interneten eta plataformetan. Uste hori dela eta horren inguruan ere badaude iritzi desberdinak. Nik aurre hemen ikusle moduaren itzen dezaket, porque egia esan neko EITB-koa naiz, baina EITB oso handia da, eta ez dut gauz asko jarritzen. Adibidez, nik badebokate primerako azpidetza eta horrela ikusi nuen aurreko batean Ander eta Jul idatzi nuen horren inguruan,
eta jarri nintzen ikusten, eta zenbat gauza zauden, eta adibidez, orain jarraitu berdet argi gorriak ikusten, ze aurrekoan egon nintzen seriaren aurkezpenean, eta kristona gustatu zitzaidan, jarritu beharko dut, eta eskerrak daukadala, eta berriztatu dut, eta baitu, primeran ere astu zaiten kontatzea, neukan hori ere badaukat. Nik uste, norbaitek esan zuen, aurrekoan ETB3 eta ETB4 guk akordatzen ez, komentu batean, komentatu ziaten digo, zenbat kanal behar ditugu. Eta zantziaten, franja bat dago, eta orduan franja horretan euki behar duzu aktiboa, eta horregatik sortu ziren 3 eta 4. Neri ere 3 esan ziaten, ez den bakarrik aurrentzat, kulturare erako, eta ez dakit asko ibile den horretan, edo ez. Zalantza daukat, hor azkenean da, telebista konbentzionala jarraitzen dugu ikusten, edo jarraitzen du jendeak ikusten. Porque badago jende bat, ez daukana antenarik. Arrakala handia dago adinari dagokionez. Adineko jendeak bai ikusten du telebista. Bai. Bueno, ez baina nera amak adibidez orain, pantailan dago. Telebista oso gutxetan, informatiboen ikusten du, alaba entzuteratik, baina hori da, zoritzarrez hori ere dago koska bat, hor dago nola gauden, no? Baina bai, adinagatik esate duzuna, jende asko ja direktamente tabletan, eta orduan. Baina adineko jende batek ere ez du internetek etxean eta bakarrik telebista konbentzionala. Bai, eta hori elikatu behar da, baina, ez dizut, ukatzen bai, esate dizut, nik keskatuta nago inguruan entzutan dut, eta nik 57 pasatauzkat, eta 57, eta zer ditut nire inguruko jende bat, ni baino asko gazteagoa ez dana, jazaukate antenarik. Eta, difez, nik jatena digitalen. Baina horrek eskatzen zaitu zu telebistan agertzen. Claro, gure lana hori izan dela, baina, egia da leheno komentatzen duzuna, orain dago eta printzipioz horretara gotzen egiago ere, orain elikatu behar da, eta elikatu behar da, orain egiten dituzte pantaila txiki, pantailetarako TikTok modukoak ere egiten dituzte, tarteka, baina bai kezkatzen ez, lehen ere lana hor da, baina kontuaratzen zea, zema jende esate dizu, nik digitala guztia digo da, baina, bai. Bueno, nik uste dut hori berez, ez da arazo bat, azkenean da nondik etortzen den edukia. Hori neutrala da, esan dezagun, segun eta nola erabiltzen den, eta hor gehiago eskatzen hau, ze berandu iritsi den ETB. Hitz egin daiteke hemen ETB-ri buruz libreki? Nik gidoia pasa nuen eta zentsurarik ez zidaten jarri, beraz. Dena hartu dute, bai. Bueno, ez, iruditzen zait, 2005an iritsi bazen YouTube, izan zera pizka bat streamingaren hasiera, teknologiak albidetzen zuelako hori bideoak azkar ikusi alizatea, ez lehen bezala gu gaztea ginenean, egoten ginela denbora pilo bat, bideo bat jeitsi arte, batzutan egunak bideo bat jeitsi arte. Emulez, edo. Hori da, kanta bat jaiztea ja orduak ziren, eta pelikula bat pentsa ez zina, 2005 heltzen da, YouTube heltzen da, bideo teknologia berri horiek, Netflix pasatzen da DVD-ak banatzetik streaming zerbitzua ezartzera, bigarren hamarkadan, 21. mendeko bigarren hamarkadan, eredu hori ikusten da hegemonikoa izateko bidean dagoela, edo dela, eta aldiz primeran heldu da 2023an, oker ez banago, gutxienez esango nuke hamarkada bateko atzerapenarekin heldu da, eta hor bidean gauza asko galdu dira, galdu da generazio bat, nik uste. Ohitu dena, edo ohitu garena streamingera, baina euskarazko streamingik izan gabe, ez? Orduan, oraingoarekin izan bat edo bost, ez dakit, hor egongo dira beraien kalkuloak, arrazoiak, pentsatu nahi dut, beraien estrategiak, horrek ez nago hainbeste kezkatzen, importanteena da heldu dela, ez? Eta hasieran oso apustu ambiziotsua izan zen, eta holako arrandia aurkeztua, dirugu nahikotxo, gure diru nahikotxo inbertitu zen hor, orain kontua da hori jarraitu behar dela elikatzen, ez? Plataforma hauek, esan duzuelen, Netflix orain da errentagarria,
orain bihurtu den rentagarria. Egon dira urtetan dirua galtzen, ez da galtzen da, inbertitzen, ez? Streaming wars hori irabazi ahal izateko. Orduan epe luzeko bizio horrekin aritu behar gara, ez bakarrik ekonomikoki, ez da importanteena telebista edo ente publiko bat delako, baina, bueno, diru ere ez da infinitua eta noski kontuz tratatu behar da, ez? Beraz, alde batetik inbertsio ekonomiko hori ulertu epe luzerako dela, eta gero gogoratu behar dugu EITB zertarako den, ez? Hori pentsatu behar dugu, zertarako dauzkagu ikusentzunezko ente publikoak. Zergatik ordaintzen ditugu guztion artean, ez? Uste dugulako, importantea delako, bermatzea publikoa den zerbitzu bat, ez dela bakarrik kontsumo gai bat. Zerbitzu bat dela, publikoa dela. Eta gainera, EITB-ren kasuan, eta hala dio bere fundaziotik hori argi dago, euskal kulturaren eta euskararen babesa ere badago, eta bada bizkarrezurretako bat. Euskarak ez du aurrera egingo ikusentzunezkorik gabe, hori nahiko argi dago, ez? Orduan, bueno, zera bikoitz hori, ez? Zerbitzu publikoa, edabide publikoak behar ditugulako, edo agian, ez? Igual debate publiko aldatzen da, eta bapatean erabakitzen dugu ez? Baina momentuz horretan gaude, baietz, bermatu egin behar dela zerbitzu publiko hori, osasungintza bermatzen dugun bezala, edo hezkuntza publikoa bermatu beharko genuken bezala, eta beste alde batetik, guretik, gure kasu konkretutik, euskal kulturarentzako klabea delako, eta horretarako ere sortu zelako EITB, ez? Orduan, bueno, labur bilduz, berandu heldu da, hori ja ezin da atzera egin, hori denbora joan egiten da eta ezin da atzera egin, baina behin hemen egon da, jarraitu ezagun babesten, eta jarraitu ezagun pentsatzen, hau oso serioa dela eta herri bezala oinarrizkoa. Euskararen babesaren izenean, primerak badu, Euskal Edukiak euskaraz estreinatzeko lehentasun bat. Liburuan urtzik aipatzen du, irakurriko zenutenez, adibidez, desagertuta telesaiaren kasuan, primeranek estreinatu zuen, euskeraz, gero Netflixek, erderaz, eta hortik 5 hilabetetara iritsi zen euskarazko bertsioa Netflixera. Ez dakit, euskaraz naiz eta ez egon, garrantzitsua den euskal sorkuntzak plataformetan egotea, edo bermatu beharko genuken, gure azkenean eskubidea delako, euskaraz egotea eduki horiek plataforma handietan ere, primeranen egoteaz aparte. Hori ere zehaztu behar da. Claro, telesail hori grabatu zutela aldi berean, euskaraz eta gaztelaniaz. Bi bertsioak aldi berean estena guztiak. Eta orduan, iazko udaberrian, estreinatzen zuten kapitulo bat astelenetan primeranen euskarazko bertsioa, asteazkenetan Netflixen gaztelaniazkoa, eta zuk esan bezala, Netflixera iritsi zen handik hilabete batzutara, eta udaberriko estreinaldi horren inguruan ere, talde euskaltzale batzuk esatu ziren, esaten zuten, Netflixen behar lukela ere hasieratik euskarazkoa, baina hor bakoitzak hitzarmenean edo nolabait ere koprodukzioan hala adostuko zuten euskarazko bertsioaren lehentasuna izatea primeranek eta EITBek. Horren inguruan ez da ditu daiteke noski. Nik uste baiat, baina nik uste badaudela. Eta bitu, leheno aipatu duzu Paul Urquijo. Nire oso atentzio bantzean hori Londresen nengoenean, bazegon tipo bat perukoa, eta berak esatzen, Euskadi, no seke, perosa, Paul Urquijo, eta Paul Urquijo jarraitzailea zen, eta euskaraz ikusten zituen, klaro, gero azpietituloekin, klaro, imaginatzen de Peru, Netflixen edo... Edo bikoiztuta, bikoiztuta ere bazagoen. Bai, bazagoen, haunek esaten zean behak jatorrizkoan ikusten du, azkenean ere, dependetan nola kontsumitzen dezun, hemen, gero itura bat dago, kanpoan jende askok, hori, inglesaz adibidez ikasten dutenak, ikuste dituzte, edo azpietituloekin, ez? Baina, bueno, eta, bera oso jarretzaile zutxua, Paul Urquijo, eta nik geratu nintzen, harrituta, eta, bueno, gero gertatzen zitzaidan, Money Heist, hau da, La Casa de Papelen zeukan garrantzia kanpoan, txundigarria jutu zitzaidan, egia esan. Baina, egia da, nik uste behar da, ez? Saiatu behar geha, behintzat, euskarazko ekoizten dena, euskaraz geratzea, azpietitulekin. Nik adibidez, ni oso kontsumitzen,
jatorrizko bertsioaren kontsumitzailea naiz. Ordu ni saiatzen naiz dena jatorrizko bertsioan ikusten. Gero azpitituluekin irakurtzen ditut. Ja está. Eta adibidez leheno komentatu duguna, ez? Nik adibidez askota tarteka joeten naiz iparraldera Urruñako zine moduko bat, eta Urruñako zinea da, hori, beraiek eta asko zaintzen dute jatorrizko bertsoa, porque berez hori ere beste gauza bat da, Frantzian gare batean jarritako gauza bat da, badaude hainbat zine daukatenak, digamos, subentzio berezi bat, nola da, egile zinea jartzeagatik. Eta orduan, hori horregatik zaintzen dute, eta kontsumitzen da, eta orduan, adibidez, diplomata lehen oipatu dutena, diplomatik usten eginez, jatorriko bertsioan, klaro, azpitituluekin. Baina bai, gustatu dugu litzaiak azpitituluak euskera, agian bai, ez dakit dauden, egin ez da begiratu. Baina, niri dutzen zait, egon behar diela jatorrizko bertsioan. Bueno, uste dut galdera gehiago zela, ETBek izan duelako politika hau, de haiek bikoiztu badute, edo haiek egin badituzte subtituloak, haiek geratzen dira horrekin, ez? Eta adibidez, gertatu zen, uste dut, irabazi arteren kasua izan zela, Disneyra pasa zela, baina bakarrik gazteleraz. Ez? Ez zegoen bersio originala. Barkatu. Gertatu izan zen oso fuertea, ze jarri zuten egun batean euskeraz jarri zuten. Eta batean norbaitek deitu zuen, ez? Urrengo gunean, kendu zuten euskarazkoa, bakarrik gelditu zen gaztelaniazkoa, orduz geroztik, bakarrik gaztelaniaz ikusi daiteke irabazi arte. Orduan bai, egon da esfortzu aktibo bat ETBren partetik, euskara egon ez dadin, ez bada, beraien plataformetan, ez? Eta hau da, mentalidade bat, bueno, esango dizuet, errendik ez nago ziur, libreki hitz egin dezakedan honetaz, baina atera zuen konklusioak, ez? Zer nolako zentzua daukan horrek, panorama global batean ari garenean, zerbitzu publiko bati buruz ari garenean, euskararen babesari buruz ari garenean, EITBren oinarrietako baten moduan, ez? Bueno, ez dauka inongo zentzurik. Bueno, nik uste hor da, primeran bestu nahi dezula, eta horregatik ez ez, ikusten dut, eta azken batean beraien, nik ez dut ikusle moduan, baina imaginatzen da, azken batean esfortzo bat egin duzu primeran basortzeko, eta jende hori ez eskapo egitea beste leku batetara, baina gainera doan da, osea, kizir Disney eta horiek pagatu behar dituzu. Hau, doaineko zerbitzu bat da, bakarrik izena eman. Nik gauza bat kontrakoa gertatu zaidana da, Ander eta Jul, pelikula zoragarria, eta lehen aipatu dezutenak, hori, euskaraz, bueno, euskarako, osea, hibrido bada, euskaraz eta gazteraz agertzen da. Baina, kuriosoa da, azpititulak bakarrik euskaraz daude. Osea, eta nik komentatu nahi nuen hori pelikula ikusteko, baina esaten nuen, jo, streaminga tal, nota primeran tal, digo, kanpotik, hemendik kanpo ikusteko, gainera publikatu dut artikulu bat Kataluniako webgune bat, eta, klaro, digo, bale, baina orain, klaro, digo, ikustea badago, baina ikustea daude, azpitituluak bakarrik euskeraz daude. Osea, hemendik kanpo pelikula hori ezin dute ikusi, ez dago horrelagatik, baina igual, ez dakiz, nik aurrekoan norbaitik komentatu, nio, badago aukera, hemendik aurrera egin behar dutena da, azpititulu lau hizkuntzatan jarri behar esan zaten aurrekoan. Gero badago gauza bat, primeran argitaratu zenean, edo argitara eman zenean, edo plazaratu zenean, esan zutela, edo nondik ikusi altzela eduki horiek guztiak, eta hori ez da egia. Porque EITB bakarrik ditu, segun eta ze gauzena, bakarrik dauka, bere territorioan, edo agian Espainiar estatuan, uste dut Espainiar estatuaren kasua dela, eta adibidez, Valenciaga bai iritsi da primeranera, baina bakarrik, iparraldean ezin zen ikusi, adibidez. Baina kontrakoa gertatzen da ere, nire gertatu izan zai, arpidetu nahi izan nintzen, Frantziako telebistetan, arpidetza badaukat, baina jartzen naiz ikusten zerbait, eta repente, zure lurraldean ez dago, eta hori da, nik aleuzinatuta nago, supuestamente Europan ez daude mugarik. Kasu horretan badago. Zoritzarrez ez dago posibilitate hori, zuk esazu, lurraldetasun kontuagatik. Ez da zintezu, Euskal Herrian ekoiztutako, Ego Euskal Herrian ekoiztutakoak ez dira ikusi Ipar Euskal Herrian, eta kontrakoa ezin dezu Frantziako serie bat
telebista serie bat, hemen ikusi. Osa, ezin dezu, ez badezu hori bestera batea, baina adibidez France Televisioneko webgunean ezin da ikusi. Eta gauza bera gertatzen zait, eta orain ere gertatzen zitzaidan, BBC-rekin, baina BBC-ek dauka BBC Sound, nik jarraitzen nun irratikate bat, online jarraitzen nun, eta orain ja ezin dut irrati hori entzun. Osa, azkenean dizan, hauek muga horiek ezin ditut ulertu. Gogoratu naiz, barkatu itzultzea berriro irabazi arteko kontu adibide horta, baina kasu hortan, uste dut, errua batez ere Disney Plus. Eta uste dut ere, eta kasu hartan, zuraski, ez dakit, ez dut uste, ETB-ek izango zunik hor errua gehiago Disney Plusena, ze gainera aipatu behar da, plataforma hauetako batzuk, ez dakatelako inolako miramendurik euskararekiko eta hizkuntza gutxituekiko. Disney Plus da bat, Apple TV da beste bat, niz eta guain ikusten izen seri bat Applekoa pila gustatzen, baina hori ez da kontua, ez dakate inolako ez, eta badaude beste batzuk, Sky Showtime, eta beste batzuk ez dutena ezer euskeraz eta ez dutela inolako borondaterik horretarako. Eta gero bestea, bai, patzen eginena iparraldean eta hori, Makusiren kasua da baita ere, nahiko adierazgarria, ze Makusi aurrentzako plataforman dukien 173 ezin da ikusi iparraldean. Nik hemen eskaera bat egingo nuke gure Europan dauden diputatu eta da hori begiratza zergatik gertatzen den, zergatik ezin dugu Europako hainbat herritik beste herrien egiten denena online ikustea. Osea, quiero decir que hain naiz plataforma, doako plataformak, dira, telebistapkaten plataformak, alegia. Eta orduan, digo, zergatik ezin da hori egin. Badakit hori, ez dakit zergatik 2018an egin zuten zuzentara horretan, ez dakit hori ikusi zuten, begiratu zuten, aurre ikusi zuten, baina nik bai eskaera egiten dut, hori, osea, orain dagoen muga hori kentzea, ezkenean gaindiz, mugaz gaindiko, osea, mugarik gabeko Europa batean gaude, baina ezin dugu beste herrietan ekoizten diren gauzak ikusi, eta ez da, osea, Netflixen bai, osea, izut... Bueno, alda, ordaintze bada, eskubide kontu bada, eskubideak kudeatzen direlako herrialdez. Claro, horregatik, hori da kontua. Baina, horregatik zagatik badakit horti dela historia, baina... Balenciaga Disneyren zera batzen, Disneyk zeukan mundu osoan Balenciaga emateko eskubidea, baina EITBek bakarrik dauka bere lurraldean. Eta bere lurraldea ez da iparraldea. Maspalomas, Hego Euskal Herriko aretotan bakarrik estrenatu da, eta primeranen ja ikus daiteke. Baina, iparraldean eta Frantziako aretotan, handikan ez dute estrenatu, eta orduan beraz, iparraldekoek ere ez aretotan, ez plataformetan ezin dute ikusi oraindik. Claro, hori da kontua. Bueno, gauza pila bat hitz egin ditugu. Asko gelditu zaizkigu ere hitz egin gabe, baina amaitzen joan behar dugu. Gomendatuko nizueke Sutsuki liburua irakurtzea, hemen aipatu ez ditugun adibidez audioen aferak daudelako liburuan, euskeraz aparte bikoizketak eta azpidatzeak hitz egin ditugunak ere bertan egoera azaltzen dutelako, aldi berean ere aldimen artifizialaren inguruan hitz egiten dugu, etorkizuna zeinote den, ez? Eta, bueno, horretan ez gara sartuko, baina bai egia da, aipatu nahiko nituzkela eskerrak emateko bide batez, Euskal ikusentzunezko edukiak babesten dituzten hainbat plataforma, urtzik bereziki lan egiten duelako hor liburuan, zer non ikusi, pantaiak euskaraz, edo Netflix euskaraz zenaz, ez euskal eduki hauek erabatean babesten dituztelako, eta beraien eskubideak bermatzen dituztelako alduten neurrian. Eta orain amaitzeko pixka bat, eta hau gutxiz, gustatuko litzaidake urtzi kontatzea streamingarotik abiatuta zeintzuk diren zure hurrengo datak liburuaren inguruan hitz egiteko, edo zein den etorkizuna liburuarena. Bai, bueno, apirilean izango ditute 3 aurkezpen, ea ondo garatzen izen, apirilaren 15ean Hondarribian, apirilean 17ean Hernanin, eta 23ean Lezon. Eta gero maiatzaren 14ean Teila Fabrikan, eta hor lehen komentatu izanez, zerbait berezi xamarra akaso. Beraz, jende hor biltzea, ez da? Bai. Ekital dira.
Bueno, beraz, lehenik eta bain eskerrik asko Alberdanea Patrikari, liburu honek eta ikerketa honek hitz egiteko asko ematen duelako. Eskerrik asko zuei crossoverreko gonbitea onartzeagatik. Geldituko nintzateke hemen beste 3 ordu honen inguruan hitz egiten, uste dut mami izugarria dagoela gai hauen inguruan hitz egiteko eta bereziki Euskal Herriko eduki eta plataformen inguruan. Eta eskerrik asko ere bide batez kulturretxeari, kulturguneari, crossoverri, eta hemen gu egotea albidetu duten pertsona guztiei. Mil esker, eta jarraitu ikusten crossover, ze hemendik larun batera arte uste dut, ekitaldi pila bat egongo dira, solapatzen direnak gainera eta bakaleran hemen, beraz jarraituko dugu. Eskerrik asko, mil esker. Eskerrik asko. Jolasa.